Oreka IT informatika zerbitzuak eskaintzen dituen aholkularitza bat da. SAP teknologian gara adituak eta gure helburua, gure bezeroei lehiakortasunean irabaztea saiatzea da. Azkenean, informatikaren bidez saiatzen garena da, enpresek hobeto kudeatuak izan daitezela, hobeto saldu dezatela, hobeto erosi dezatela, eta abar. 2009an jaio ginen, Lakuako auzoan, 2013tik Gamarrara etorri ginen, gaur egun ditugun egoitzetara, eta aurten 2019an Iruñean ireki dugu egoitza berri bat. Oreka ITentzako euskara beti izan da oinarri garrantzitsu bat, eta lan giro elebiduna sortu dugu. Normalizazioagatik lan egiten dugu, bai gure artean eta bezeroekin, eta gainera euskara lehiakortasun faktore garrantzitsua da, eta asko laguntzen digu balio erantsia da zerbitzu on bat eskaintzeko.